Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon guztioi, ez duzu sinistuko, baina bigarren kafearen 183. hau futbolaz hitz egiten hasi behar dugu. Baitz, 2008 bateko apirilak aukera bi eman martzizkigun Espainiako errege txit gorenaren kopa horrelako bi Euskal Herriera ekartzeko. Lehenengoa iritsi zen Realaren eskutik, baina asteburuan Atletikek Bartzelonaren kontra galdu eta ez da posible izan. Realako Osasunak eta Alavesek ere partido izan zuten asteburuan, atzo bertan, baina garrantzitsuena Bart liga berri bat sortu dutela 12 taldek. Azalduko didazu hau, ze oraindik ez dut oso ondo ulertu. Ja. Premier Leagueko 6 taldek, Liverpoolek, Manchester Cityk, Chelseak, Manchester Unitedek eta Arsenal eta Tottenhamek osatuko dute, Kaltzioko edo Italiako ligako 3, Milanek, Interrek eta Juventusek, eta Espainiako ligako beste 3, Real Madridek, Bartzelonak eta Atletico Madridek. Momentuz, Superliga horiek osatzen dute, euro helburua da, Europako klub boteretsuenak lehiaketa erdi itxi batean elkartzea. Guztira 15 talde omen dira, baina oraindik 3 izen falta zaizkigu. 15 talde sortzaile hauetaz gain, beste 5 talde egongo lirateke errendimenduaren arabera urtero selkatuko liratekeenak. UEFAk mehatxu egin dira, aurrera egin ezkero, beste lehiaketa guztietatik kanporatuko dituztela taldeak esan du, eta jokalariek selekzioekin aritzeko aukerak aldezaketela. Boris Johnson Erresuma Batuko lehen ministroak eta Emmanuel Macron Frantziako presidenteak Superligaren aurka daudela adierazi dute. Bale, hain naiz fiskatu lertzen, baina hemen garrantzitsuena aipatzea ahaztu zaizue. Hagan juego, señores. Kling, kling. Hemen garrantzitsuena dirua da. Esaten dute, 3.500 milioi banatuko direla talde parte-hartzaileen artean. Eta JP Morgan Banku Estatu Batuarrak dagoeneko iragarri du beraiek finantzatzen dutela eragiketa hau. Zurrumurruek diote Superligako irabazleak 200 milioi euro inguru irabaz ditzakeela. Champions League irabazten duenak, pixkat kontestuan edo testu inguruan jartzearen 120 milioi irabaziko lituzke, ia 4 bider. Futbola bezalakorik ez da milioiak irabazteko. Futbola gora, futbola bera, jendearen zoramena, urte hauetan hori da nunbait, oso modan dagoena. Inork jakin nahi badu gaur zein den, ofiziorik onena. Ostikalari hoiek daukate, irabazi gehiena. Baina denbora urrea bada, diru asko galtzen ari gara futbola zizketan. Venga, beste kirol bat eipa dezakigu adibidez abertzin naturkidan burura. Txirrindularitza. Ara! Ez que non espero. Ara! Badakizu ez gertatzen den, gaur bizikletaren eguna dela. Es complicado, no la bici que me lleva a todos lados. Un vallenato desesperado, Una cartica que yo guardo donde te escribí, que te sueñe que te quiero tanto, que hace rato está mi corazón latiendo por ti, la que yo guardo donde te escribí, que te sueñe que te quiero. Osando, baina ni Googleen bidatu eta bizikletaren nazioarteko eguna ekainaren 3an da. Naizuneako Google azkar begiratzen dezu bazuk. Hori dio Nazio Batuen erakundeak, baina historikoki apirilaren 19an ospatu izan da bizikletaren eguna. Datak 1953ko apirilaren 19 egiten dio referentzia. Egun hartan Albert Hoffmanek LSD-aren edo LSD-aren aita bezala ezagutzen denak laborategian esperimentu bat egin zuen. 0,25 miligramo, 0,25 miligramo azido lisérgico LSD irentsi zituen haren efektuak ikusteko eta etxera itzuli behar izan zuen bizikletaz. Ibilbidean zehar Hoffmanen aluzinazioak flipatuta utzi zuten gizona. Eta horregatik ospatzen da gaurko egunez, ez? Bueno, badakizu. Doping kasu ugari egon dira goi mailako txirrindularitzan. Igual que tú
nik beste albiste bat aipatu nahi dut. Lurmuturririko unibertsitateko liburutegia kiskaltzen ari da. Suak suntsitu egin ditu 1829an sortutako Lurmuturririko unibertsitateko eraikin batzuk, beste Jager liburutegia. Liburu zar eta eskuinzkribuen bilduma baliotsuak galdu dira. Tamalez, material guztia ez zegoen digitalizatuta. Lurmuturririko udalak berretsi egin du altxor literario asko galdu direla, baina baita atalik baliotsuenetako batzuk salbatu egin direla, ate automatikoen aktibazioari esker. Zute igandean hasi zen Devil's Peaken Lurmuturririko paisaia menditsuaren zati batean eta azkar edatu da. Devil's Peak, deabroaren gailurra, zeizen aproposa horrelako gertakari triste batentzat. Ze kantu mitikoa eta ze urrun geratze zaizuen, goiu. Urruteak erori zaizkiet hemendik. Baina albisteak alde batera utzi eta efemeridei ere heldu beharko diegu. Gaurko egunez, Funkadelic taldeko teklista jaio zen eta Bernie Worrell Long Beachen, Kalifornian 1994an virtuoso bat eta funkaren teklista ezinbesteko horietako bat. Eta gaurko egunez Ariel Roth jaio zen Buenos Airesen, 1960an. Argentinar rock musikari eta abeslaria da. Tequila eta Los Rodríguez taldeetako kide izan da. Jon Mantzizidor komikigile eta musikari gipuzkoarra ere gaurko egunez jaio zen. Komikigile gisa hainbat hedabideetan argitaratu ditu bere komikitirak eta musikari gisa hainbat aldetan aritu da. Besteak beste, Bilbao, Karidadeko Benta, Gora Japon eta Urreta Bizkaia txaranga taldeetan. Zorionak, Jon. Eta badator olatuaren aparrean jarriko gaituna bestia. Gaurko egunez Patti Smithek Because the Night editatu zuen Bruce Springsteenek konposatutako kantu zarra. Jarriko zu Iñigo Mese. Venga, vale. Mese. Take me now, baby, here as I am. Pull me close, try and understand. Desire is hunger, is the fire I breathe. Love is a banquet on which we feed. Lasai, Koiuri olatu aparrean jartzeko pixka gehiago behar dugu. Eta pentsa, maiz pintxatu dugu saiontan The Band, taldearen musika, bai oso izen originala jarri zuten, edo pretentziosoa The Band. Baina tira, bera bezlaria, Levon Helm gaurko egunez hiltzen minbiziaz The Band, Scorseseren edo euskalo nola esan behar den, The Last Waltz pelikulako taldea da, izen bereko euren diskoan oinarritutako pelikulatzarra. Pelikula horretan agertzen dira Paul Butterfield, Eric Clapton, Neil Diamond, Bob Dylan, Emmylou Harris, Ronnie Hawkins, Dr. John, Johnny Michael, Van Morrison, Ringo Starr, Muddy Waters, Ron Wood, Bobby Charles eta Neil Young, besteak beste. Wow, haze izen pila. Ba, dokumentalean taldeak kontzertuan interpretatu zituen abestiez gain, The Bandeko kidei egindako estudio grabazio eta elkarrizketak ere sartu zituzten. Hemen Muddy Watersekin egindako zuzenekoaren zatitxoa. Walk on my baby, she got great big feet. Long, lean, lanky, had nothing to eat. She's my baby. I love her just the same. Yeah, I'm crazy about this woman. Now don't you hear her name? Now don't
Martin Scorseseek zuzendu zuen oso sarituta izan den zuzendaria. Bai, baina Oscar sariekin ez da inbesteko zortea duki, Azkeneko sarietan 10 izendapen lortu zituen berak zuzendatuko The Irishman pelikulak, baina ez zuen sari bakar bat jaso. Oskarren inguruan ariko gara, Ainhoa Marzolekin porra egingo dugu gaur, edo besan da, Ainhoak egingo du eta guk erantzuna kopiatuko dizkigu. Igandean ospatuko dituzte Oscar sariak beti bezala LA-en Los Angelesen. Eta zinemaren historiako datu bitxi bat kontatuko dizuegu. Ez dugu asko aurreratuko, baina Psycho edo Psikosis pelikularekin zerikusia du. Eta Bilboko elkarte filarmonikoak 125 urte egin ditu aurten. Beraz, gaur, urte hurren hori ospatzeko, Rafa Freijo elkarrizketatuko dugu. Eta beste Rafa batekin, Rafa Ruedarekin ere hitz egingo dugu. Arkaitz Kanorekin batera, Rafa Berrioren grabazioa argitaratu gabeko baten bitartez egin duten ekimena kontatuko dugu. La ternura de los cuerpos, la gracia de vivir. Los senos desnudos de la... Rafa Freijo, Rafa Rueda, Rafa Berrio, Rafa Berriro... El loto en el fango... Hau dugu hau, Rafa Festa! Desierto. Todo lo he visto, de todo me acuerdo. Hasiko gea? Venga, asteko moduan gara. Apirilak 19 ditu gaur eta astelena da, oso astelena bigarren kafearen laborategian, baina lasai honi buelta emango diogu zuen laguntzarekin. Ongi etorri guztioi bigarren kafera, naiz irratiaren sintonian zarete. Behin izan zuen ostegunak larun bat berriak zirela, asteazkenak ostiral berriak, eta astelenak beti astelen, Amaia Resende Egiluz, astelenon! Kaixo! Astelen batekin bidertzen baduzu, emaitza astelen karratua da. Goiuri ezeiz arandia, astelenon! Astelenon! Tira, astelenaren zama hor daukagu, niri gaur bait tokatuko zaidala lemazein lanak egitea, eta sinisten ez dudan energia bat jartzea astelen zikin honi. Ez broma dala, gora astelenak, gola bigarren kafea, gaur 183garrena, gaur apirilak 19 ditu, arratsaldeak 4 eta 13 minutu, guirurak hementxe 3 biderriru, 9, 3 karratu. Eta wow, hoxe, ongi etorri bigarren kafea. Ahí vamos. Guardia Zibilaren kontrola estudiora etortzerakoan eta gu zera dokumenturik gabe. Agente que voy a trabajar. Déjame atravesar el viento sin documentos, que lo haré por el tiempo que tuvimos. Eta bagoaz bixi maite duten bila. Astelenak maite ditugu entzule! Quiero ser el único que te muerda la boca. Quiero saber que la vida contigo no va a terminar. Déjame que te cierres esta noche los ojos y mañana vendré con un cerro a la cama.
Zein hasiko da? Venga, ni hasiko naiz. Que no está tan rota. Nik maite dut gauza hola soil xamar bat. Bai. Quiero saber que la vida Jon Lizek dio maite dut kafeterako oparitzen dituzten erratsaioak. Baiet, Jon Li, bidaliko dizugula, laizte txiko zeizu. esta vida no quiero pasar. Nik maite dut hortzetako eskuila estranatzea. Hortzetako zepilloa berria izatea. Eta batzutan, gertatzen zait, pixka deskuidatu da, olako batean konturatzen zehala eskuilaren, zeak kakin daudela ja, horrek ez duela egiten. Eta berria irikita hasit esan, ai ama, ze gauza hona hortza garbitzea, eskuila berriarekin. Joan Li, zure elbidea daukagu eta badakigu gaur goizean ze gozaldu duzun, así que argi bide. Por cierto, gozari eguneko torduri garrantzitsuena dela esaten dute. A ber, pixkate kasu iten diezun nutrizionistei. Sin documentos. Amaia Arrasendegilo, zein da zure maite duta? Ba, nire maituta gaur da, nez eta gero esango diaten peloteoa dela. Ze, ja gaur jaso dut lehenengo peloteoa, ezakize. Bueno, da, zure energia, zuk momentu hortean edo egun hortean daukazun energia errespetatzen duten pertsonak eta gaur ba. Goiuriketan ere energia, naiz eta gure oso sinkronizatua dagon, ba ez da hola, energiarik alaiena. Eta Iñigok pixka bat lagundu gaitu eta zaindu gaitu edo, bueno, ez dakit nola esan. Goxatu gaitu. Bai, goxatu gaitu eta ordu maite dut horrelako gauzak egiten dituzten pertsonak. Gaur Iñigo. A ber, Jon Li, zarrautza pareatxo isuekin gauza erra da, bait, ze goizego zazpitan etxe bueltatze balin mazea parranda batetik. Baino, kolesterola, trigliceridoak, Ia da, arrautzak ez daukela jarazorik, hori ere aldatu da. Oain dela urte batzuk arrautza jatea, eta kolesterolan zago gauzaiko gerrena zan, oain ez da problema, baina me txoixoa. A ber, ez da egit, Jon Liz, ungatu da, Olbran momentua. Edo horreko eguneko batxui zopak dioten zole goixea, gauza erra dala. Goiuria zeizaran dia, zein da zure maite duta? Amaiak izan du, maite dut superpolita, eta guain ere izango da bizka... Zure ere polita izango da. Bale, kontatuko izan nire maite dut. Nik gaur goizen irakurriet bordeleko bi zintzalarik, hola, esperimentu arraro bat egin dutela, eta bidali dituztela espaziora, 320 matxkimu eta 12 ardo botia. Eta zeran pentsatuet, baina ez. Barkatu, biali dituzte ze? Bakarrik? 320 matxkimu eta 12 ardo botia espaziora. Bordeleko bi zientzialariak. Da, punta-puntako esperimentu bada. Vale. Helburua zein da, ikustea, ardoari nola eragiten dion ingurune aldaketa honek, eta pentsatuet. Ze albiste kuriosoa eta ze ona, hainbeste, koronavirusaren inguruko hainbeste albiste tartean aurkitu duan altxor txiki hau, eta pentsatuet, hemen ibiliko da jendea, eta eskerrak da bien, txertoa bilatzen eta horrela, baina bi zientzialari hauek, ardoa espaziora bidaltzen eta esan dut, haupa zuek, eta haupa zuen pasioa, eta haupa ardoa. Enteratzea hontaz, Robert Parker, dagoeneko jakingo du, eta segura idala montatzen ja, NASArekin elkarlanean, eksperimentuak Marteko orbitan, espaziontzi batean, ardoa dastatzeko, eta ardo horrek eraldaketa izan dituen, da. Ai, Hemendik, bordeletik entzuten ari balin badira, nik 12 botila hoitako bat probatuko nuke. Gero, bueltatzen danen espaziotik, ikusteko, bida, bai. Edo, orbitatzen jartze bagaituzte, konexionakin, guk saio ingo dugu espaziontzitik, ardoa probatzen. Wow! Takit Ai, ama, enkajita ezin du de repente. Izue, guazen, ez? Bai, venga, guazen espaziora, guazen! Get through this lonesome day. Ainhoa Marzol, Bartzelonatik zuzenean, arratsaldeon ongitorri berri. Kafera? Arratsaldeon, zer modu zaudete? Ordenagailu berria daukazunetik entzuten zaitugu, baina gertu, goxo, hurbil, Zein da zure maite dut, Marzol?
Ba, nire maite duta oso lotuta dijoa beti hitz egiten dutan gaiarekin, zinemarekin pixka bat, ze gaur nire eguneko postasuna etorri da Leox Caraxen gatikan, ez dakit ezagutzen duzuen, zinemagile frantsesa da, eta gaur atera du bere pelikula berriaren trailerra. Anet deitzen den pelikula bada, Adam Driver eta Marion Cotillardrekin da, eta Cannes-en estrenatuko da, eta poza handia eman dit, bera da zuzendari bat 2012-tikan ez zuela pelikula bat ateratzen, Holly Motors izan zen orduan ateratzen pelikula, eta pelikularen, zinearen historian karga handia eduki duen pelikula da, ez, Holly Motors. Eta nahiko aztua nuen bera, eta goizeko poza eman dit, aurkitzea badatorrela eta gainera izugarrizko itxura duela pelikulak. Nik orain ulertu dizute, Ainoa, hasieran zinema zuzendariaren izena oskatu duzunean, ez dut ulertu, baino gero ja erreferentziak eman dizkidazunean. Better ask questions before you shoot. Ba, maite ditugu horrelako berriak eta goizak alaitzen dizkiguten notiziak, eta bueno, kasu hontan, bueno, Anet horren pendiente izango dugu, pelikula estrenatuko du, kaleratuko duela esan du, zein izan da exactamente notizia, Marzol? Cannes-en, uste dut, Cannes-eko zuzendari ordeak edo zuzendariak esan duela Cannes irikiko duen pelikula Leox Caraxen berria izango dela, eta honen trailerra atera dute, horrekin batera. Eta mundu guztia zineman inguruan ez da beste zertazari hitz egiten trailer honetaz baizik. Uztailaren 6an abiatuko da Cannesko jaialdia, 74. eta bertan izango da, alaxe da, irekiera jardunaldia bideratuko duen pelikula, Anet izango da, Leox Carax edo auskalo nola auskatzen da, nik broma egin dizut, baina ez daukat inongo alternatibarik ez pentsa. Eta Ainoa Marzolekin aipatu dugu eta aipatu zenuten Oskarrak hartu behar genituela izpide eta porra osatu behar dugula. Beraz, igandean izango dira, gure ordutegiaren arabera, larunbatetik iganderako gauean, igandetik astelenera. Oida, bai. Oida, bai. Lo ongo gea. Edo ez. Marzol imaginatzet festa bat montatuta beretzen streaming bitartez. Ez pentsa, normalean alfombra gorria kritikatzen dut eta gero lotara joaten naiz. Nike berdina egiten dut, nike bai. Ba, urdurina, bai. Urdurizabe? Bai. Ino, alfombra gorria egongo da? Osa, ezaketan nola dagoen COVID-aren... A ber, behaiek esan zuten, ikusi zuten Golden Globes eta huetan zepasazan, eta esan zuten, Zoom ez. Zoom behin historia hau, etxegu gustatu. Oskarragea. Gu oskargea. Gu zehose pompoxo guai nahi dugu. Baina ez dakitzea azkitzen ingo duten, Ainoa, zuk badakizu zerbait? Ez naiz jarri irakurtzen. Baina egia da alfombra gorria bakoitzak bere etxetikan ere egin dezakela. Azkeneako kuik kritikatzeko berdintza ego. Ateratzea dituzten argazkiak. Hau da, nik Espainiak margotzea ditutenen bezala, gero maskaria jartzetela, musikoa jartzen dut, eta ez da ikusten. Baina margotuta daude, hemen haueke bai jaztegia, sekulako traje eta soinekoekin etxetik ezateatzeko, baino soinekoak ikusi ditzazkegu. Bai, egia da. Alare gauza esango dizuet, Goiasarien galan ikusi genitun festa pribatu izkutuko gaizki disimulatutako oiek, baino egin dezatela alfombra gorria. Diru ibestek ez dago, antigeno festa bat intzatela, junta itzezelatenak eta listo, ez? Kalifornian irutik batek txertoa jaso du ja, dagoeneko, orduan, eta Los Angelesen da, indezatela nahi dutena. Carmen and the devil walking side by side. I said, hey, Carmen, come on. Gainera, ez dakitze irudipen daukatan, aktoreetako asko nik uste negazionistak direla.
Ui. Irudi hau daukat. Aurreko astean Johnny Depp etorri zen Bartzelonara, eta hainbat argazki ikusi genituen muxukori gabe, bai. Eta ez dakit entzun zenuten notizia, baino 80 minutu berandu iritsi zen prentsaurrekora, eta iritsi zenean esan zuen oso pozik zegoela Gernikaren hirian egoteko. Barkatu? Wow. Ai, ama, mito batero izait. Boa. Konfirmatzen dago jurik izatezune. Nik esaten dizuet, aurrekon beste irratsaio batean. Ze beste irratsaioak entzuten ditut. Wow. Beste irratsaio batean esan zuten, Johnny Deppen filmografia ikusi nahi dut, nundik hasi beharko nuke. Eta erantzuna izan zen, bueno, Johnny Garbinetik, Johnny Zikinenera. Wow! And you put the load right on me. Ba, The Band taldea aipatu dugu gaur, eta The Band taldearen The Wait kanturik ezagonetako ari gara entzuten, aitzakia nahiko izan dugu, ba, bere kantari izandakoa, gaurko egunez zendu zela, eta horrexegatik ba, abiatu dugu gaurko Oscarretarako bideo, eurekin, baina The Band taldearen musikaren gainetik zera behar dugu. Oscarren porra. Eta heldu barko diogu ze, Ainhoa Marzolek proposamen pila ekarri ditu, alegia sail askotako porra egin behar dugu, eta beraz, bixi-bixi egin barko dugu, Goiuri boligrafoa eta boko zutori. Boligrafo hemen, papera, ez dakit. Take a load off, Fanny. Gainera porra hau entzule irikia egongo da, ez? Bai, dena dauzkegu hor tope txatean, WhatsAppez eta Telegramez ere, 688-722-4 telefonoan idazteko aukera baduzue, beraz, denentzate irekia. Baina, abiatuko gara pelikula honenaren saritik, ez da, Ainhoa? Bai. Hainbat nominatu daude, nork egin nahi du listanik baino beto? Nola lista? Lista irakurri nahi duzu, Goiuri, izango zea sekretaria? Boa, bale. Venga, ba, Goiuri ezeiza, Ainhoa Marzolen laguntzaile bihurtuko dugu. Ze ondo, baina nik zerbait aipatu nahi dut. Vale. Aurten ez daukazue aitzakirik. Eta ez jarriko bida aitzaki bezala, ze pelikula asko plataforma digitaletan daude. Bai. Hau ez da, oain dela urte batzuk bezala, etzala Netflix existitzen, edo bueno, existitzen zela, baino Netflixeko pelikulak ez zutela parte hartzen Oscar sarietan. Aurten mordo bat, bai Netflix, bai HBO, Apple TV, edo Prime, edo horrelakotan daude ez guztiak, noski, eta zinema aretora joan behar da, baino asko badauzkazue. Beraz, COVID-a ez adila aitzakia izan. Eta hau esan da, hasi egingo ga. Zein da lehenengo saia? Pelikula honena. Vale. Pelikula honenetan dauzkagu The Father, Judas and the Black Messiah, Mank, Minari, Nomadland, Promising Young Woman, Sound of Metal eta The Trial of the Chicago 7. Abizenak eta zuzendariak eta ekoizleak aipatzen hasi baina gero pentsatu dut. Gero zuzendariak eta saio hortan komentatuko ditugu batzuk, beraz, izenekin nahikoa. Esan bezala, The Father, Mank, Minari, Nomadland, Promising Young Woman, Judas and the Black Messiah, Sound of Metal eta The Trial of the Chicago 7. Nik Nomadland aukeratzen dut. Nik duda dauzkat. A ber, nei, The Father asko gustatu zitzaidan. Asko. Baino aurrekoan goia sarietarako porra egin genuenean esan zen idaten ez dala beti bihotzarekin bozkatu behar eta pixka bat pentsatzeko. Orduan, nik esangoet Minari. Epa. Nik pixkat aldatzegatik nizta Minari ere hortzen neukan, asko gustatu zitzaidan eta uste dut aukerak badituela, batez ere Gidoi honenaren saria, baina Mank esango dut. Nik esan barret, nik ez dut asko ikusi, indet asko irakurri Oscarren inguruan. Eta irakurri dut asko Sound of Metal pelikularen izena. Orduan, ez errepikatzagatik Nomadland jarriko dut Sound of Metal. Eta bakoitzak bat. Vale, perfecto.
Ni gauza bat aipatu behar dut. Esan. The Trial of Chicago 7, enitzela gotzen, baina ikusita daukatela, gustatu zitzaidan, baina uste dut ez dagoela besteen maila berean. Aipatzagatik. Eta hau esango eta gero, irabaziko hau, eta geratuko en plan de, hau pago juri. Baina, bai, konparatzen hasita, iruditu zait pixkat motz gehatzeala. Motz. Baina, bueno, hoi nere iritzia da. Venga, bagoa zuzendari honenaren sariaren bila. Ba, goazen. Hemen dauzkagu Thomas Vinterberg, Another Round pelikularen gatik, David Fincher, Mank, Lee Isaac Chung Minari, Chloe Zhao, Nomadland, eta Emerald Fennell, Promising Young Woman. Bi emakumen lehenengo aldiz, zuzendari honenaren saian. Eta nik uste dut, Chloe Zhaok emango duela saria, Nomadlanden gatik. Nik ere. Ba, ni Emerald Fennellekin atope. Venga. Eta ubihotzarekin. Baikor amorratuak gara, Aipatu nizuen, Emerald Fennellek zuzendi dituela Killing Eve telesaieko hainbat kapitulo, eta asko gustatu zitzaidala telesaia, beraz, berarekin noa. Baina, bueno, ilusio ingo lidake biek irabaziko balute. Ze, behin gertatu zen? Empatea gontzala... Bai. Enitzen guatzen hortaz. Bai. 1969an, Catherine Hepburn eta Barbara Streisand. Hombre, ino nola, bakigu, zaudela, ino, goatzeko moduan. Ba, iguatzen naiz Barbara Streisandin kontzertu bat Bartzelona ikusta jo nintzala, ez. Bueno, Streisandik bere ibilbide asko luzatu du, ez dakit. Bai. Gure adineko jenak ikusiko zuen, nahi izan ezkero. Venga, ba, aktore gizonezko protagonista onenaren sariarekin aurrera beraz. Hemen Riz Ahmed, Sound of Metal, Chadwick Boseman, Ma Rainey's Black Bottom, Chadwick Boseman tamalez zendu zen, Anthony Hopkins, The Father, Gary Oldman, Mank, eta Stephen Yeun, Minari. Hemen leia dago, Fermin. Hemen, Hollywoodi asko gustatzen zaio momento malkotxo. Malkotxoa bilatzea. Politia izango litzateke Chadwick Bosemanek irabaziko balu horregatik, ze minbiziaz jota zendu duela hilabete batzuk, gaina etzion inorri esan, eta orduan inguruko jendeak etzekin, eta, ez dakit, uste hola une politia izango litzatekela, baino, Stephen Yeun Minari, Nik uste dut Stephen Yeunek itxaron beharko duela, Bosemanen kasua gertaliteke malkoaren zeagatik, baina nik uste dut badirela Anthony Hopkins eta Gary Oldman bezalako bi interpretazio oso sendoak. Egia da Anthony Hopkinsek The Father egiten duna, eta... Horreren malkotik gertu... Malkotik, bueno, Hollywood, gertu ez. Nik ez dut ikusi, oaindikan ustetelako... ez dakit nola esan. Nere begitatik atako dien ur jauzioek... Ez ditutela, oidea, enagolako oiei aurre egiteko, eta nik ere nahiko nuke irabaztea Anthony Hopkinsek The Fatheren gatik, baina uste, Stephen Yeuni eman zaion, ez dakit nola esan, bombo guzti horregatik. Bai, zarat asko izan da. Bai, zeo zergatik izango dela, eta beak irabaziko gula. Bueno, kontuan izan... Beitu nik uste dutela, errizat di emango ziotela, baino Chadwick Boseman aukeratuko ez Hollywoodi gehiegi gustatzen zaio errelevantea izatea. Nik bai, ni Chadwick inekin noa. Eta zuek esan duzu orduan, Minariko Stephen Yeun edo Anthony Hopkins? Nik Gary Oldman eta Anthony Hopkinsen artean. Nik Hopkinsen gatik ingo dut apostu. Hopkinsek du Oscarra The Silence of Lamb edo El Silencio de los Corderosen gatik. Nik uste bere bakarra duka? Bai, bere bilbidea isteko bigarren Oscar bat ere Hollywoodek zordiola. Wow. Isteko. Gaixua. Egin ditzala pelikula asko, baino zenbat urte ditu 83 urte ditu. Bueno, egin ditzala batzuk. Egin ditzala egin beharrekoak, Bida, nik uste dut ez diotela emango, Anthony Hopkins iguain, baina emango diotela urren urten edo datorrenen Cecil B. DeMille dela horrezko Oscar saria. Baliteke. Bale, orduan, Amaia, zer? Ni buruakin
Nik buruak iningo dut eta Steven Yeun. Bale, ba. Oso ondo. Ez gatoz bat? Ez, zeatan, nola dira, goiatan nahiko to the one, junginen. To the one, bai. Bai. Ba, guazen emakumekin. Emakumezko aktore protagonistaren sarietan, beste bost izendatu dauzkagu. Hoi da, hemen daukagu Viola Davis, Ma Rainey is Black Bottom, Andra Day, The United States vs. Billie Holiday, Vanessa Kirby, Pieces of a Woman, Frances McDormand, Nomadland, eta Carey Mulligan, Promising Young Woman. Nik Frances McDormandengatik egingo dut apostu, eta hemen egiten dut buruarekin eta bihotzarekin. Ze flipatu dit, aktore bezala eta personaje bezala. Nik Frances McDormand, eta gaina bai, beak irabazten duen sekulako diskurtso honak ematen ditu, eta orduan irabazten badu, ezakitze esango duen, egontzan sari batean altxazala eta esantzun, benga, emakume guztiak altxa zaitez eta esantzun, bueno, Meryl Streep altxazu, eta hola denak altxako dira. Eta hola gertatu zen. Asi geni Francesen alde. Nik uste dut Vanessa Kirbyrekin agian jungo naizela. Ez dakit. Eske Frances McDormandekin gertatzen zaitena da, ez badiote saririk eman edo beste hainbat pelikulen-gatikan, zergatikan emango diote honen-gatikan, beti paper berdina egiten du, eta... Beti Francesen papera egiten du, baina... Baina, bueno... Egia da dela pelikula bat beretzako, Eta... Bueno, ez venga, Frances, aldatu egingo dut. Eta Maia? Nik uste dut beak irabaziko dula, baina nahiko nuke irabaztea Carey Mulliganek. Promising Young Womanengatik. Ze gainea leno ere trailerra ikusi dut, eta irakurri detenagatik, eta uste dut, gustatu zait askok trailerra egia da, pixka bat inpaktatu nago, eta nago horrekin oraindik, eta beregatik ingo dut, ne ustez, bai. Lehenengo atala da, denok bat egiten duguna. Ez nik esan dutela Carey Mulligan. Azkenen Carey Mulligan. Esan dut, badakitela irabaziko dela Francesek. Bale. Baina aposto egiten dezula, pentsatzen nu, esatezula, benga, nik esaten dut Frances, baina barruan arantza hori geratzen zait. Baina barruko arantza hori ez gelditzeagatik, nahiago dut. Nik gargoizean porra presatzen ez uste gara mandet Francesekin, ez pentsa. Zer ustekoa? Buruan banulako Fargorekin Oscarra nominazioa eta gero irabazi zuela engarbien ukan buruan, baina tres anuncios a las afueras, 3 billboards outside Ebbing, Missouri, bengatik sari hori jaso zuen nik nintzen gogaratzen, baina ez da sonatu ere. Orduan gertatu zen Meryl Streepena, uste? Ja. Orduan izan zala. Nintzen enpanatu. Beraz, aipatzen ari garen hau, 3. Oscarra litzateke McDormandentzat. Ez da makala, Eta ze gehiago dauzka, Frantzese? Izan aipatu dugu, badituela urrezko globoak, BAFTA sariak, Emmyak, Tony sariak antzerkian falta zaio, Grammya igota izateko. Igota izateko. Ez diegu, Marzol, igual zuk ezagutzen duzu bere fazeta musikala, baina pisa saltxeatu dut, pegatzen dio kantatzea gaizki. Ez barkatu, baina Grammyetan, igota daukaten aktore askok lortzen dute igota, audioliburuengatik edo narrazioengatik, Frantzesek hori egin dezake. Ze Grammyetan badago atala, narrazioaren atala. Hortik ekaso. Ojo kuidau. Gure igote, etorkizuneko igoten porran etzegon. Etzegon. Bueno, Hortxe. Senditzen dugu. Aukera badu. Bueno, emakumezko eta gizonezko protagonistak aipatu ditugu okerrezpa naiz, eta zera, bigarren mailako aktoren lanak saritu harritu. Bigarren mailako. Ja, eske, ez zaite itzulpena etorri hemen, ingelesez jarri digute gidoia, Best Actor in a Supporting Role. Eske goietarako gidoia egin unian pila aliatu nun, eta orduan janago, jazta. Euskeraz litzateke taldeko gizonezko aktore onenaren Oscar saria. Taldeko? Reparto. Reparto da antzezle taldea, Baina, vale.
Ados. Bueno, Hemen. taldeko gizonezko aktore onenaren sariaren borroka hortan, beste bost dozkagu. Sacha Baron Cohen, The Trial of the Chicago 7, Daniel Kaluuya, Judas and the Black Messiah, Leslie Odom Jr., One Night in Miami, Paul Raci, Sound of Metal, eta Lakeith Stanfield, Judas and the Black Messiah. Wow. Daniel Kaluuya, nik. Nik ere Daniel Kaluuya. A muerte, gaina asko gustatu zait pelikula hau. Eta ezagitze kontatuta ez kontatu. Spoilerin behar, ez dut spoiler egingo. Baina, wow, Daniel Kaluuya. Aupa gazte. Ba, nik, eta honetan bai dela korronteari jarraiki, Daniel Kaluuyari emago diot, nerea ere. Baina eaz egiten duen Sacha Baron Cohenek, Ze beti sekulakoak egiten ditu horrelako sari banaketetan. Ze ez da bat ere pertsona lasaia. Ba, orduan, hemen dakagu All to One? Oh my god! All to One. Ze ondo! Haupagu Daniel Kaluuyarekin. Zuetako norbait ikusten egongo balitz, urrengo igandean, goizeko, ordu bitan hasten da uste talforma gorria, ba ez dakit, ordu txikitan, WhatsAppen edo idatzi, bigarren kafeko taldean, Daniel Kaluuyak irabazi du. Eta postuko gea, esnatzeanen. Oida. Daniel Kaluuyak egin zuen Black Mirrorreko kapitulo bat, ez da? Oso mitikoa. Bai? Bai. Zein? Ui. Ez dakit, buruan daukat berorpegia, baina ez dakit zan, London inguruan badago Londreseko alkatearena, hori ez? Txerriarena. Bai, txerriarena hori ez? 15 Million Merits. Bai. Bigarrena. Da Black Mirrorren bigarren. Atala. Bai. Lehenengo denboraldikoa. Bai, baliteke, oso lehenengotakoak. Eta Daniel Kaluuyak intzun aurrekoan aipatu genuen Get Out, edo utzi ateratzen Déjame salir pelikula. Bai. Aupa, zu, Daniel, zurekin goaz, guain. Tope Danielik. Haze decepzioa, irabazen. Bueno, emakumezko taldeko emakumezko aktore onenaren sarian, honako poste hautagaia dauzkegu. Maria Bakalova, Borat Subsequent Movie Film, Glenn Close, Hillbilly Elegy, Olivia Colman, The Father, Amanda Seyfried, Mank eta Jung Young Minari. Nik Olivia Colman ikusi nunetik The Favorite pelikulan eta gero The Crown telesailean, berarekin noa, beti. Vale, nik Jung Young Minariko goragarri hori, bueno, gaina ez amona, egiten du ez amonaren papera edo, eta bai. Eta Olivia Colman iruditzen zaitu haindala gutxiegi irabazi duela azkeneko Oscarra. Egia da. Ai, aldatuko dut. Ai, ez. Bai. Venga. Bai, aldatuko dut, zuekin noa. Venga, Minari pelikulako Young. Ba, nik nahiko nuke nire bihotzak esaten dit bere pelikula ia guztiak ikusi ditudanez Amanda Seyfriedek irabazi beharko lukeela, baina ez dut, oso ondo ingo dula, baina ez dut uste beak irabaziko dunik, beraz hemen dela buruarekin Young. Ez que, Aina Martzolek behin esan zuen, Mank dala pelikuloietako asko izendatu eta gutxi saritu. Bai, ez que Mankekin gertatu dena da asko, dituela asko gustatzen zaion jendea eta oso gutxi gustatu zaion jendea. Eta egia da, zarenean jurado edo epaimaiki da zarenean, beti bilatzen da nola baiteko konsensua askotan. Edo konsensu horren bila joaten dira. Orduan oso zaila dira pelikula hauek ez dianak asko gustatzen generalki hoiek irabaztea. Venga, guazen bixi aurrera eta Gidoi onenaren saria urrengoa. Ui, zezaia. Ba, nik garbi daukat. Nik ere. Judas and the Black Messiah, Minari, Promising Young Woman, Sound of Metal, eta The Trial of Chicago 7. Hemen dauzkagu
Nik The Trial of Chicago 7 aukeratuko dut. Ze Aaron Sorkini, bueno, Hollywoodek maite du gizon hau, modu bateraino ezin duguna esan. Guziz ados nago, baina nik hemen errepikatu behar dut bihotzarekin Emerald Fennell da zuzendari eta gidoilari Promising Young Woman pelikulan, eta Emerald zurekin noa berriro. Bai, nik hemen goiurekin bat egiten dut. Ni bihotzez ere hoi aukeratuko nuke, baina... Nik Aaron Sorkinekin. Vale. Ai, eske ze Gemini zean ino. Eta inoa, zu ze... Piscis? Aries? Baina, ilarria pizti zendakat. Mente piztiz daukat, bai. Venga, kanta originalik onenaren saria. Esan nahi detena da, hau jarri detela bakarrik Eurovisioneko kanta aukeratu alizateko hemen. Ez dauka beste arrazoiak. Lehenguazten jarri genuen. Venga, hemen daude Fight for You, Herren Adala, Hear My Voice, Daniel Pemberton, Husavik, da Eurovisionekoa, Saban Kotetxa, Fat Max Gauss eta Richard Goransonek eginda, Josie Sin, dala Diane Warrenek egindakoa, eta Speak Now, Leslie Odom Jr. eta Sam Ashworthek egindakoa. Baina, zugustezu irabazi dezakela Eurovisioneko pelikulako, bai? Bai, izugarrizko kanpaina egin dute. Osea, kanpaina bat superona, eta beraiekin joa. Ba, nire, bai, ze pelikula gustatu zitzaiten, entretenigarria iruditu zitzaiten, eta topea bestiarekin. Ni ere, eta batez ere Ainoak esan duna batik, kriston kanpainin dute, izugarria, eta nik behintzat, jarraitzeit duten nola pertsona batzuk, izan dila oso fanak, bai pelikularenak, bai abestiarenak, sareetan lortu duten reperkusio guzti hori, nik ustez merezi dutela bakarrik, egin duten kanpainagatik Oscarretarako, osea, izugarria dut zait. Nik alare aldatu ingoet, eta Fight for You esangoet, ze jerbaita atope dabil, eta gustatzait. Inigo? Zanik irabazteko aukerengatik ez bidi gustatzen zaidilako Husavik bera aipatuko. Amairu minutu arratsaleko bostetarako, venga, guazen aurrera, hemen... Marrazki bizidunak! Venga, marrazki, bueno, animazioko pelikula onenaren sarietarako bostautagaiak. Onward, Over the Moon, A Shaun the Sheep Movie, Farmageddon, Soul eta Wolf Walkers, Soul. Nick Soul. Wolf Walkers. Opa! Eta zer da Wolf Walkers? Pelikula irlandez bat, oso guai dago animazio estudio nahiko, ez da independientea, baino bastante, eta oain dela urte batzuk The Song of the Sea kanta pelikula egin zuen, eta pila gustatu zitaiten, eta hau dago animaziotikan, bueno, da pasada bat, beste mundu bat. Ai, bale. Bagoazen argazki laritza onenaren saiarekin. Judas, Mank, News of the World, Nomadland eta The Trial of the Chicago 7. Nomadland. Nik zalantza asko ditu, Nomadlanden argazkia zoragarri irutzen, Mank aipatuko dut. Txuribeltzean dalako? Bueno, ez da txuribeltzean dalako. Txuribeltzaren oso erabilera trebea egiten duelako. Batez ere beltzaren erabilera. Eta beltzaren transformazio bat dagoelako pelikulan zehar gidoiarekin eta kontakizunarekin oso lotua. Nahi asko gustatzen. Hori egia da. Argazkia oso nago. Nik Nomadland. Oso ondo. Nagon bastante maite minuta gainea. Egia da Nomadland dauzkela 50 frame zure etxean kuadro bat jartzeko. Hori da, oso lakoa da. Bai. Total. Venga, hurrengo saria, Goiuri, dokumental honenaren saria. Collective, Creep Camp, The Mole Agent, My Octopus Teacher, eta Time. Ni The Mole Agentekin, el agente topo. Venga, nik ere bai, gainera Maite Alberdi eta Marcela Santibáñez dira zuzendariak, eta Maite Alberdi txiletarra bada ere oso euskalduntzat hartzen dugu. Sari euskal Oscar modu hartuko. Oida. Bani ere ezakite zabatzen da. Venga. Nik ere ez, baina lehen ikusi dut kolektiben trailerra, eta nola den ikusi duten bakarra, horri jarriko diot, gustatu zait. Perfektoa. Haze argumentu sendoak dauzkagun, Aizu, baina, a ber,
Bai, Gu denetara ez gara iristen. Hoi da, eta ez gea zinema kritikariak. Gu behintzat. Eta jende askok horrela ikusten ditu. Bueno, Ainoa, zu bai, baina... Claro, gu ez. baina gu hiruok ez. Eta jende askok horrela ikusten ditu, gustatu zaiolako aktore hau, gustatzen zaiolako, edo ez dakit zein ateatzen delako, edo horrela oso argumento, ez dakit, arraroengatik, ez da, izan behar beti oso, eta egia da, oso zorrotza. Zinema kritikari izan da, Ainoa Marzolen kasuan ere, pentsatzen dut badu dira olako impulso instintiboak, edo hemendik hartzen diotu ni, ez, Ainoa, ez dago zintzia bat horrelako porra bat egiterako orduan. Hori da, bai, pixka bat gidatzezea ere Oskarretako politikarekin, eta hala, ateratzen dena. Azkeneko atala daukagu, ez da? Nazioarteko pelikula honena. Another Round, Danimarkakoa, Better Days, Hong Kongetik, Collective, Romaniatik, The Man Who Sold His Skin, Tunisiatik, eta Quo Vadis, Aida, Bosnia eta Herzegovinatik. Ez dut bat behar ikusi, baina... Quo Vadis Aida ikusten hasi nintzen, eta oso gomendagarria da. Vale. Itxura behintzat, kriston hartu nien. Onartu behar dizuet, goiz hartu nulalo, baina hori nire kasuan, ez dela... Beti jartzen ditut pelikulako soberandu eta gauzak gainera etortze eskit. Baina 80ko hamarkadan, Balkanetako gerraren kontestu hortan, baina pixkatolako kontakizun zeharkako bat eginez, beste gai bat helduta, eta, nik aposto horrengatik egingo dut, hemen ez duk ezurik izango, beste guztietaz zer gutxi daki dalako. Nik Another Round aukeratuko dut, nik uste dut gustatuko zaiela Oskarretakoei Mads Mikkelsen eszenario gainera eramatea, eta hori beti ondo dago. Nik esan behar nun The Man Who Sold His Skin, Tunisiatik, baino Siriako gatazka lantzen du, eta ez dakit Hollywoodek, Estatu Batuek, saritu nahiko duten, ala ez, hori, beraz... Bueno, baina horrekin noa izu. Igual galetu beharko zaio, Atxona Sami zein diren bere kanpo politiketarako planak urrengo hilabetetarako, eta horren arabera Hollywoodek akaso gauzat edo bestera baki dezake. Atxona Sam deitu dakioke orain txestatuatako presidenteari ez? Baina ez da Atxona Sam. Bai. Osaba Sam. Bueno, hori zen octogenario bat presidente izan duten arte, ez? Bueno, pasai nahi ze, 80 ez duzka. Mozka. Ez 70 zazpi ustet. Atxona Sam. Drove the car into the garden. Bueno, Oskarretarako gure apostu osatu... Maia falta da, barkatu. Bai. Another Round da drug, ez? Drug, bai. Bale, drug. Nik ere horri emango diot nire bozka. Oso ondo. Beste gabe. Juhu! Egin dugu Oskarretarako porra, esan bezala, igande gauean, guk astelenean goizean egunkariak eta hartu eta irakurriko dugu zeinak iragatzi duen. Nik aipatu behar dut, Oskarretatik baita asko gustatzen zaitela ikustea eskerrak ematen dituztenean, saridunak iotzen direnean holtzara eskerrak ematera. Aurten nola ez dakik nola ingo duten, baina nik hori behintzat ikusiko dut eta komentatuko dugu astelenean. Bai. Baina aurrera egin behar dugu, Oskarrak alde batera utzita. Bai, eta uste dut amakigun martxa eta luzaro hartuta, Ainoa, crossoverari helduko diogula, baina estrenoen izenburuak aipatuko ditugula, eta horrengo astean helduko diogula sakonago estreno bakoitzari, ze hor ikusi, Promising Young Woman zenuela proposatuta, telesaiak ere bazenituela, baina uste dut denentzarako denbora ez digula mango. Noski, bai, egia da. Baina nik uste dut ondo indogula, Oskarretan bakoitzan pixka bat sartuta, eta gero ere entzubleek parte hartu dezaten horrela. Bai, ondo. Beraz, crossover festivala da aste honetan, gaur hasi da Donostian, eta apirilak 19-24 bitartean izango duzu zuekan. Eta hau serien festivala da, ez dakit ezagutzen duzuen, joan zareten inoiz, baino izugarrizko pinta dauka. Bai, aitortu behar dizugu, bidali dugula guk ere gure mole agent bat crossoverrea, ze gure aste hartetako Maitena Salinas handaukagu. Ekitaldietako aurkezle lanetan. Hoi da. Moderatzaile lanak ere egingo ditu telesaien borroka. Eztabaidan, hori da. Baina gaur hasten da, eta gaur hasten da oso eduki
interesgarriarekin, ze misterioari utziko diote gaur. Feeling smaller and smaller. Gaur hasi eta apiriaren 24 bitartean Donostian izango da crossover jaialdi hori, serien jaialdi bat, duela hilabete batzuk aurreko edizioa atzeratu zuen Covidak eta aurtengo denboraldian, urrian edo harrapatu gintuen, ezta? Urrian. Hor, heldu genion crossoverrari, gainera hor lehian izan ziren Ainhoa Marzol gogoratuko duzu Friends eta Sex and the City telesaiak. Bueno, nahiko kontzeptu berria eta nahiko kontzeptu freskoa crossoverrak proposatzen duena, ez Marzol? Bai, ze hori da, serien festival bada, seriak azkenerako 21. mendean egin dira edo inposatu dira audiovisualezko gauza nagusi bezala, eta hau kontun hartu behar da ez dala seria jartzen dizkizuten festival baizik eta beraien inguruan hainbat debate eta hainbat foro edukitzen dituen festivala baizik konbidatuekin eta beraietaz hitz egin dezake dozeinek, ez? Eta bueno, seria hauek lantzen dira, generoaren ikuspegitikan eta beste hainbat ikuspegitikan perspektiba desberdinak, eta ere jartzen dira kapitulo batzuk, kolapsoren kapituloak uste dut jarriko dituztela, Veneno eta horrelako hainbat serie landuko dituztela. Bai, eta gaur dago filminen eskutik aurre estreinaldi bat, La Etitia telesaiaren lehen bi kapitulen estreinaldiaz gozatzeko aukera izango dute gaur crossover jaialdira gerturatzen direnek. True crime bat da, liburu batan oinarritutakoa, nahi horrelakoak asko gustatu zaizkit, eta aizu, ze luxua den aurre estreinaldi bat eta gozatzea, ez da? Bai, zalantzarik gabe. Baina goazen benetan hemen mamia zein den azaltzera. Ni proposatu behar nun, ikusi dezakegu Promising Young Woman eta horruzte dugu? Bai, noski. Bale, ze Promising Young Woman ikuste dut gaur hitz egin behar den gauza dela, ze Oskarretarako porran sartzen da, eta da gai bat superpurian dagoena, ze zinemetan atera dute, Karim Mulligan, Emerald, nola da? Emerald Fennellen pelikula, Karim Mulliganekin eta Bob Burnham, humorista bezalako aktoreak ditu, eta urteko pelikuletako bada. Egia esan, nik nire bihotzarekin aukeratuko beharko banu nire Oskarretarako pelikula hau izango zen. Baina ez dut uste. Mitxuaren inguruan da, badauka umore beltz pixka bat, akzioa eta tono oso feminista, niri pila gustatu zitzaiten, eta bera dijoa, Karim Mulliganek egiten du kasi deitzen den neska baten inguruan, beraz dala, neska bat, Promising Young Woman bat, ez? Etorkizun bikaineko neska bat, zeo zer gertatza zaion arte, eta momentu hortatikan aurrera bere bizitza guztiz aldatzen da, eta egunez kafetegi batean egiten du lana, eta gauez gizonetaz bengatzen da. Eta oso guai dago. Osea, horako bengantza pelikulak, oso ondo dago. Emozionatu egiten da. Eta dauka puntu bat oso pop, hemen trailerrean entzuten baduzue Britney Spearsen kantarekin, osea, delicious. How old am I? What are my hobbies? What's my name? Sorry, maybe that one's too hard. Cassandra, we're in class together at Forest. You would have been a great doctor. Ai, ama, ze ona. What happened? I left under unusual circumstances. Beno, proposamen edo estren honekin agurtuko dugu Ainhoa Marzol, baina agurtu aurretik Marzol gauzat kontatu behar dizugu. Etxeko lan nauzkago zuretzat. Ai, kontatu. Ze gauza politia legeak iraultzen direnean, Beti Marzolek guri jartzen dizkigu etxeko lanak, baina gertu dugu Goiuri nazioarteko liburuaren eguna, eta martxan jarri dugu, gainera entzuleak hemen galdezka genituen ja dagoeneko urduri xamar, martxan jarri nahi dugu alako testu literarioen bilketa. Alegia, kolaboratzaile, aurkezle garen guztiok,
irakurri beharko dugu euskeraz, euskeraz idatzitakoa, euskerara norbaitek itzulitakoa, edota guk geuk euskerara itzulitako liburu gustoko baten testu bat. 30 eta 60 segundu bitarteko audio bat bidali behar da. Zuk Marzo, guri zuzenean bidaltzeko aukera daukazu, baina entzulek gauzak erreste aldera zuen komunikatzeko moduan gure WhatsAppa edo gure Telegrama izango dira. 688 zazpibi 54 telefonora. 688 zazpibi 54 eta bertan zuen audiotxoa bidali. Ez daukazue gehiegi erotu beharrik. Nahiko gauza erresa da aukeratu, irakurri alduzuen txukunen, alduzuen oihartzun edo zarata gutxienarekin, eta aurretik esan liburuaren izenburua eta idazlean orden. Ondoren audia botatzen duzu eta guk horrekin egingo dugu montai zoragarri bat, musika jarrita, dena goxo-goxo, apiriaren 23 behar bezala igarotzeko eta egun hori behar bezala ospatzeko. Ze polilla. Umenten ate txiki bat, desberdina denengatik, ez zituen amoko luze bat. Audioan liburuko pasartea beraz, hori da Jon Liz, hemen galdezka dozkagula. Zuek liburu hartu, lehenengo azaletik, esaten diguzu WhatsApp audio horretan edo Telegram audio horretan. Ez dakit, bizitza kontatzeko moduak, Patxi Arakistain, eta hasten zarete irakurtzen. Iluna Barraren atarian agertu zen etxearen ertz batean. Aurpegia zurituta, ilea urdinduta, urteak ez ziren alperrik igaro. Eta, horrelako zerbait egiten duzue, eta jarraitzen duzue 60 segundu, edo 30 segundu tarteko zatitxo bat irakurtzen. Audioa izten duzue, eta listo ene bada, Iñigi, ze poetiko. Goiuri eta Amaia liburuaren bilari ziren. Ainhoa Marzol, zuk ulertu baduzu, gu konfort. Primeran. Bai. Izango duzue. Azkenekoa, Jonastroaren La Reconquista gustatu zitzaizun bere garaian? Ez, batez ere. Batez ere. Gustatu edo ez, guk urrengo tartean aitzaki bezala erabiliko dugu, baina dena ez dizuegu kontatu. Vale. Jarraitu hor minutu bat eta konturatuko zara zergatik erabiliko dugun. Ainhoa Marzol, plazer bada Bartzelonara zurekin bidai egitea, eta Bartzelonatik bueltan hainbeste ikasi eta hainbeste jakitea. Beraz, plazerra, datorren astera arte. Ondo izan. Aio. Arrizkoan babes guztia, betxearen gabezia, laketan sinetxia. Elkarrekiko maitasunare, egin zitu berezia. Gaude da indarrez gokak, ez indiren arresia. Ainhoa Marzol lor zai balin mazara, barkatu. Gero bialuko dizu edukia, ze berandu xeago helduko diogu, aipatu dizugun horri, Jonastrobarren La Reconquistari, eta horrek, aitzaki emango digoen bate gaien inguruan aritzeko, baina hori berandu xeago izango da, aurrerago azarratxaleko 5 eta 4 minutu zuzenean, bigarren kafean, naiz, irratiaren sintonian. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Gelditu makinak. Neoliberalismoak hala sinestarazi nahi badigu ere, norbanakoa independiente eta buru aski haute. Bakarrik ez lagunekin bai. Elkarrekintzatik bestelako balioak arlatz dituen bizi eredu baten alde ari dira olatukopen. Hain zuzen ere, ekonomia sozial eraldatzailea jarriko digute mahai gainean Enara Iruretagoienak eta Andoni Mikelarena. Aldaketa globalak azterketa lokala ere merezi du. Naturzientzien 4. topaketetan ez dute nahi klima larrialdiaren gaineko mezuek
tokiko ingurumen arazoak estali ditzaten. Topaketen gainean, berriketan izan da Maialen Kortabarria Aitor Salaberriarekin. Gomendioen tartean, Danele Sarri Ugarteren apalategiari adi-adi egongo gara. Hautsak arrotu zator, gelditu makinaken 13. saioa. Jada antzun bai duzue, gelditu makinakeko azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Beno, bai. Marzol Jonastrobaren Rekonkistaren giroan murgildu barra duk. Eta gu giro zinematografikoan egin behar dugu aurrera, gaur aipatu dizuegu sarreran, Scorsese eta Debanen arteko lotura, Marzolekin murgildu gara, Oscar sarioien giroan, eta hainbat proposamen zinematografikotan, eta hurrengo gure gaiari heltzeko, Jonastrobaren La Reconquista filma hartuko dugu abiapuntu. Un corazón, pavesas al viento, diminuto fragmento. Eta de una vieja emoción. Bere kabuz aurkezten dena 8 horietakoa ere entzuten ari gara. Zein soia eta zein bakarra izan zen Rafa Berrio. Secas finales, cayendo en lentas espirales, pompas de jabón. Y ni siquiera sientes pena. Sino la pena de no sentir. Y sin embargo, debe estar la Arcadia en flor. Debe estar la Arcadia en flor. Tras de las puertas de bronce del tiempo. Debe estar la Arcadia en flor. Pero ¿dónde? Cenizas al mar, espuma del agua, formas de olvido que fragua en cada quien el azar. Insensible pasar. Eta zinea atzean utzita, eta zineak Rafa Berriorekin lotzeko eman digun aukera hori ere atzean utzita murgildu behar dugu, eta aurreko ostegunean aipatu genizuen, jorratu behar genuela, azkenan ezin izan genuen egin, baina tira, heldu nahi diogu abesti baten anatomia Arkaitzkano eta Rafa Ruedak eskaini zuten solasaldi horri. Eta guzti hau, Rafa Berrioren grabazio argitaratu gabe baten bitartez egin zuten Arkaitzkano idazleak eta Rafa Rueda musikariak Berrioren sormen prozesuko etapetan murgildu, eta letrari eta musikari helduta, prozesu hori biluzten, argitzen, ez dakigu oso ondo nola egin zuten eta nola lortu zuten, edo lortu zuten hori egitea, baina Rafa Rueda telefonoaren bestaldean dugu eta galdetu behar dieguari nola egin zuten hori. Rafa Rueda, arratsaldeon, ongitu horri berriro bigarren kafera. Haupa, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, etzen uten erronka makal hartu, Rafa Berrio biluzteko, ze aipatu du nik Rafa Berrio artista soia zela, askaso biluzia zirudiena, baina aldi berean Rafa Berrioren musika helduta geruz asko agertzen dira hor, eta ez da erraxa, ez? Haren prozesu hori razionalizatzea edo azaltzen saiatzea, Rafa Rueda. Bueno, bai, ondo azaldu dozu, ez da erraza ez, Rafa Berrioren kasuan ez da beste sortzaileena, ez? Oso arlo pertsonala da, eta kasu honetan, bueno, Rafaren kontuarekin eta Arkaitzak eta biok egindako horretan izan zen, bueno, berak lokalean grabatzen zituen hainbat zintea arakatu ostean, kantu konkretu baten bilakaera edo nolabait
azaltzen zuen montaje bat egin zuten Kaldarondok eta bueno, Arkaizkanok ere lagundu zion horretan. Zeinean, montaje horretan agertzen zen Rafak lokalean egiten zituen pirueta kantuaren lehen sortze momentu horretatik, gero, ja bertsioro definitiboarekin eman zuen arte. Ordan hortik abiatuta, egin genuena izan zen, hori berari buruz, hitz idazteko moduari buruz, sesintza hauekin batera ere, agertu zira hainbat kuaderno, bere apunteekin, eta kantu horren beste hainbat aurreko bertsioekin ere. Orduan, hortik abiatu ginean, hori, beste entzuten etorri zian jendeari azalduz, eta zin izan dan ere gure esperientzia Rafa berriokiko, hori da pixka bat egin genuena aurreko astean. Kasetori entzuten ari gara, entzun egingo dugu tartetxo batean. Gente de notables apellidos, genios y figuras para las razas, menos conocidos en sus casas. 23 minutuko pieza oso bat da, pieza ezberdinek osatutako grabazio bat, eta hor sortutako bideo horretan ere ikusten da eskuz idatzita, album, versión, amigos versión primera, amigos versión segunda, amigos rara, kantu horrekin bueltaka, zenbat, hurbiltze prozesu egin zituen Rafa Berriok, kantu bakarra honekin, eta horri helduta, ez dakit zure kasuan sortze prozesuan Rafa horrelakoak gertatzen direnez, kantu bat oso leku ezberdinetatik heltzen saiatu eta azkenean material guzti horrekin osatzen den kantua bera. Bai, niri ez hitzaidan batere arrotza egin, Arkaitzak eta proposatu zidanean ideia, uste dut, behintzat musikan gabiltzan artean oso zabaldua dagoen prozesua dela, maketak egin, hasiera batean, guk zintan egiten genuen mobila agertu zen arte. Uste dut gure libretak gaur egun mobilak direla eta kantuak sortzerakoan ideia kortxe gordetzen ditugu eta prozesua oso antzekoa, oso identifikatua sentitu nintzen pieza hau deskubritu nuenean, eta, karo, gero konturatzen zara, hainbat jendeari edo musika sortzen ez duen jendearentzat, berezia iruditzen zaiola lan egiteko modu hau, baina egia esan, nik oso antzeko egiten dut, baina izan da lehen aldia beste sortzaile baten, sukaldean edo tripetan, edo ez dakit nola definitu, sartzeko aukera izan dudana. Ze hauek prozesuak ez direla edo oso gutxitan irtetzen dira gure telefonotik, gure baitatik edo beste batzuen belarrietara, Orduen paregabea izan da aukera hori izatea eta Berrioren sukalde horretan sartu alizatea bere barruko hauek entzun alizateko, Hori galdetu behar nizun, zen duela, batez ere, zoritxarrez Rafa Berriok joan den urteko martxoaren 31 utzi zigun, eta are gehiago horrelako kasu batean, harengana hurbiltzeko modurik ez dagoen honetan, noski bere musika entzutea bada, hurbiltzeko modu bat, horrelako altxor bat topatzea, eta prozesu hori deskubritzea, zuk diozun bezala, kantugile asko identifikatuta sentituko ziren modu honekin, baina oso gutxitan ezagutu ditugu, kantugile horien aurreko beldur, tanteo, jolas, hurbiltze horiek, eta hemen berriz oso sendo aztertzeko aukera ematen du, zegia da, arlo ezberdinetatik heltzen diola kantuari, eta sukalde hori zuk diozun bezala, hor badagoela altxorretik pixka bat, ez? Bai, zalantzarik gabe, eta, nik komentatu nuen, niretzat izan dela, hori sekulako, privilegioa esango nuke.
zoritxarrez ezagutu dugu hau hiltzelako, baina hori barruak eta kantu baten sortzeak dituen bidezidor horiek eta ikusteko, azalean usteko modu paregabea da, eta behar bada hortan aritzen ezen jendearentzat ere deskubrimentu polita izan daiteke entzungarri dagoen pieza horretan murgiltzea, ez? Horrela egiten ditugu kantuak, eta gero kuriosoa da ere behin kantuaren azken emaitza ezagututa reakzio psikologikoak sortzen dituen aurretik egindako saiakera bakoitzak, ez? Guk berez ontzat beti ematen dugu azken emaitza hori, gure belarritara heldu dena, baina hor bidean ere gelditu diran saiakera horietan badaude azken bertsioa bezain onak izan zitezken beste ez jorratutako bide batzuk, ez? Eta, kuriosoa eta horren zaleak garen ontzat, ariketa polita egitekoa, ez? Horre geratu diren egingabeko kantu horietan, edo kantu izan zitezken saiakera horietan, Rafa, akaso mendik urte askotara norbaitek topatuko luke mugikor zahar bat, eta hortxe Rafa Ruedaren ez dakit grabazio aplikazio hori, ez? Grabadora, mugikorreko grabadora, eta hortxe agertuko lirateke ez Jokusairen V bat, Jokusairen estribillo, Jokusairen zubia palmute, horrelakoak egongo dira. Begira, adibide hona aukeratu duzu, bereziki kantu horrekin, eta, ez genuen ontazitz egin, bai adibidez, poema bat, eta poema batetik musika edo kantu bihurtzeko bide horri buruz, eta, iten genuen pizkat horren inguruan, eta Jokuseiren olatua poemarekin, hain zuzen ere, nik gutxienez olan bote prontoan lasai asko zazpi sortzi ezberdin izango ditudala esango nuke. Bai eman izkiola beste batzuetan, errezagoa sortatzen da, edo bidea lehenago topatzen duzu, baina kasu konkretu horretan, inork emetik ez dakitzen batera topatuko balu nire mugikorraren grabadora, batzuk topatuko zituen behintzat, bai, saiakera batzuk. Eta zuri entzuterakoan batzutan, hemendi denbora batera akaso pena, ez da? Saiakera hau edo bide hau ere ederra zen, eta beste hau aukeratu nuen, baina hor geratzen dira beti ere denboraren ikuspegitik oso ontzat ematen diren ideiak, ez? Bai, eta beste batzuetan berreskuratu ere. Azkenean, denborak esaten dizun momentuan aukerak hartu behar dituzu, eta batzuetan ez daukazu behar besteko perspektibarik, ez? Batzuetan asmatu egiten dozu, beste batzuetan ez, eta tiraka jarraitzen dozu agian egokiena ezen aritik, baina gero, horrek grabazioak hortxe garbitzen dira zure bitakora kaiera partikular horretan, eta batzuetan hortik ere sortzen dira kantu berriak. Ezan nahi dut, ez jorratutako beste bertsio hietatik, agian testua edo letra aldatuta, eta aprobetxatu egiten dira askotan. Berrioren kasuan, ipatu nuen hitzaldi hortan ere, hor dauden bertsioetatik saiakera batean nabarmen agertzen zaio edo gerora el mundo pende de un hilo kantuaren armonia eta incluso melodia, ez? Orduan, horrek ideia guzti horiek naiz eta kantu hori izateko bidean gelditu diran, beste batzuk edo kantu batzuek osatzeko baliagarreak izan daitezke gerora, eta nik uste dut guztion kasuan horrela gertatzen dela ere. Mis amigos
Eskertzen digu Rafa Ruedari, Rafa Berrioren sortze prozesu hontan egindako solasaldiaren inguruan gurekin hitz egiteko hartutako tartea eta baita bereari buruz ere kontatu dizkigun sekretutxeek hartzeko hartutako denbora eta gurtu egingo dugu noski Rafa Rueda gurtu eta Rafa Berrioren kantu batekin geratuko gara, baina esandakoa Rafa Rueda hau Rafa Lioa daukaguna esku artean mila esker zure denboragatik eta izango gara berriz ere bigarren kafean harremanetan. Nahi dozuenean, eskerrik asko zuei. Eskerrik asko, jo. Estamos a día 2 de noviembre, ya. Hau da Rafa Berrioren grabazioa, bera? 2009. Mis amigos, borrachos distinguidos, dandis que aborrecen este siglo, furibundos jacobinos de salón, viejos zorros todos ellos leídos. Eta aipatu dugun grabazio ditatu gabe horretan agertu zen bertsioetako bat edo kantuari heltzeko moduetako bat. Eta guk Rafa Berrioren tartetxonekin amaitzeko beste kantu bat aukeratu dugu, oso gustuko dugulako. Mis ayeres muertos izeneko kantua hain zuzen ere, bagoaz aurrera bigarren kafean, oraindik gauza asko kontatzeko dauzkagun arren, eta naiz eta denbora gutxi geratzen zegoen. Las viejas ciudades donde es grato vivir, la umbría de los parques bajo el cielo de abril, las calles fulgurantes y el despoblado yerto, todo lo he visto, todo me acuerdo. Los dones de la infancia, el mármol y la cruz, el vino y las rosas de la plenitud, las lindes del Edén y las lindes del infierno, lo he visto, de todo me acuerdo. Los campos sembrados, la flor del girasol, los altos campanarios, el humano tesón, la guerra y la paz, lo efímero y lo eterno, todo lo he visto, de todo me acuerdo. En mis ojos yacen mis ayeres muertos, de todo lo he visto, de todo me acuerdo. Todo lo he visto, de todo me acuerdo. Todo lo he visto, de todo me acuerdo. Kontatzen zuen Rafa Berriok disko grabatzen ibiltako denboraietan eta kaso aurrekoetan asteazkenero lagunekin topo egiten zuela edateko. Mozkor bereziak Carmelo Zeiribarren eta Ramon Eder bezalako poetak izaten zituen bide laguna asteazkenetako horietan. Esaten zuen asperena hiltzeko modu bat zela probintziako hiriburu batean, eta azkenean ardo boti bat irikitzea besterik etzela geratzen. Baina diskontarako, paradoja hontarako, Rafa Berriok rockerako bira egin zuen, eta bide horretan topatuko dugu, oraintxe agurtu berri dugun, Rafa Rueda beraren gitarren presentzia, hor izan ziren Joseba Belenoa, Rafa Rueda, Felix Bluff baterian, eta Fernando Neira duela gutxi honen inguruan ere hitz egin dugu, hain zuzen ere Doninho Restaldeko baxu jola ere bera delako urteak egin zituen Rafa Berriorekin. Eurak dira, Mis ayeres muertos honen rock kolor hori hartzen dutenek. La ternura de los cuerpos, la gracia de vivir.
los senos de Eta sortze prozesuarekin bueltaka, bada Rafa Berrioren inguruan asko kontatzeko, ark esate zuen letra bat eta poema bat ez direla gauza bera, ze poema bat edozein kantutan ezin ezu txertatu, eta letrak egiten direla kantuetan txertatzeko. Are gehiago, diskonen inguruan galdetzen zioten rock and rollari buruz, ez? Eta esaten zuen orduak eta orduak behar zituela, lokalean letrak bere tokian kokatu hartzeko, ze ez zuen nahi musikak ura behartzea, esan nahi ez zuen zerbait esatera, edota esan beharrekoa motz geratzea. Eta oso interesgarra iruditzen zait Rafa Berrioren sortze prozesuaren eta letrak eta musika uztartzeko modu horren filosofia edo. Todo lo he visto, de todo me acuerdo. Todo lo he visto, de todo me acuerdo. Todo lo he visto, de todo me acuerdo. En mis ojos yacen mis ayeres muertos. Asombros, en mis ojos propicios, en mis ojos portentos, en mis ojos yacen mis ayeres muertos. No. Todo lo he visto, de todo me acuerdo. Todo lo he visto, de todo me acuerdo. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Hemeretzigarren mendearen azken urteetan, Bilboko gazte talde bat gelatxoan kartzen zen arratsaldero. Gelatxoa zazpikaleetan zegoen alokairuko gela bat zen. Musika entzun zitekeen egunero gela hartan, sonatak, trioak eta kuartetoak, baita 4 eskuentzako irakurketak ere. Bilboko musikazale guztiek, gelatxoko taldeak gidatuta, musikaz gozatu nahi zuten, Europako beste hainbat hiritan egiten zen moduan, kalitatezko eta zuzeneko musikaz gozatu nahi zuten. Bilbon, garai hartan zegoen birsortze mugimendu ekonomiko eta kulturalaz baliatu, eta beraiek ere parte hartu eta hirian musika bermatzeko elkarte bat sortu nahi zutela ohartarazi zieten bizilagunei guton bidez. Proposamenak harrera ona izan zuen eta horrela sortu zen 1986ko otsailaren 23an, ofizialki Bilboko elkarte filarmonikoa. Juan Carlos de Gortazar, Lope de Alaña eta Javier Arisketa edo apostoluak izenez ere ezagunak izan ziren sortzaileetako batzuk. Urte bereko maiatzaren 20an eskaini zuen lehenengo kontzertua elkarteak. Lehengo Institutu Bizkaino edo Bizkaitar Institutuan. Pertsona askok lagundu nahi izan zuen elkartearen proiektuan eta bazkide egin ziren. Hasieratik izan zuten kontzertu areto bat egiteko asmoa, kontzertuentzat leku propioa izateko. Eta 1904ko urtarrilaren 26an inauguratu zuten aretoa, Parisko Eskola Kantorumen kontzertu batekin. Aurten, 125. urteurrena ospatuko du Bilboko elkarte filarmonikoak, otsailaren 23an. Egun honetan elkarteko lehendakaria den Carmen Iztuetari Bilboko alkateak oroitzapeneko plaka bat eman zion.
Ekitaldi honetan, elkarteak bere ibilbide zabalean egindako lana eta gaur egun ere bizi dugun egoerarekin, lan honi jarraipena ematen ari diren pertsona guztiak omendu zituzten. Hiriaren kulturari egiten dioten ekarpen eta zaintzaren aipamen berezia eginez. Beraz, aurten ospakizun urtea da Bilboko elkarte filarmonikoarentzat, eta pasaden ostegunean hasi zen. 1986ko kontzertu hartan bezala, Juan Crisóstomo de Arriagaren Los Esclavos Felices obertura interpretatuz. Eta ospakizuna nola hasi den kontatzeko gurekin daukagu Rafa Freijo, Bilboko elkarte filarmonikoko zuzendaritzako kidea. Arratsaldeon, Rafael. Kaixo, arratsaldeon, Maia. Arratsaldeon, ongi etorri Bigarren kafera. Bai. Esan. Esan deten bezala, ostegunean hasi zenuten ospakizuna, Juanjo Omenak zuzenduzun Bilboko Orkestra Sinfonikoaren kontzertuakin, Sabina Puertola sopranoa, Antonio Oyarzabal piano jolea eta Aitzol Iturriaga Goitia biolin jolearekin batera. Ze moduzkoa izan zen hasiera hori, ospakizunaren hasiera? Bai, oso polita, hunkigarria, eta bueno, dana ondo irten zen, ez? Esan behar da, Gitaraguan egin zen halako esfortzua aurreko lehen kontzertuan emandako obra batzuk eman ziren, berriro entzun zen Arregaren El Esclavos Felices, oximoron agigarria, eta baita Mozarten pianoko kontzertua, Javier Arizketak aipatu duzu moduan, garai hartan halako zuzendariak ez ziren bakarrik zuzendariak, musikoak ere, eta adibidea da Javier Arizketa adibidez, piano jolea, eta Javier Arizketa gainera zen Joaquin Atxukarroren halako aitite osaba, eta ja elkartea 50 urte bete zituenean, ja Joaquin Atxukarro bere aititearen ordez Mozarten piano kontzertu berbera jo zuen, bere lehen kontzertua izan zen, Joaquin Atxukarro orain zeukan 13 urte, eta ostegunean berriro jo zen Mozarten kontzertu piano berbera, baina kasu honetan beste interprete batekin, Antonio Oyarzabalerekin. Eta bueno, aipatu dezuzuk Joaquin Atxukarroren izena, eta astore emanaldiz beteta dakazue, eta zehazki bihar da Joaquin Atxukarro bertan, ez da? Bai, ospakizuna bi kontzertuetan banatu da, ez? Eta bihar berriro, kasu honetan Joaquin Atxukarro orain dela ja 75 urte jo zituela, orain halako emanaldi bakarra emango du. Eta bueno, eta kasu honetan, 70 urterekin baino gehiago da kasu, ez daki kasu bakarra munduan edo ia, ez? Hainbat urten ez gero, aktiboa mantentzea edo jarraitzea. Entzuleren batek ez badu entzun, Joaquin Atxukarrok duela 75 urte jo zuen Bilboko orkestraekin, eta aurten ere berriro joko du urte hurrenaren harira. Beraz, benetan berezia da, beraientzat gonbidatua. Eta streaming bitartez ikusten gaituztenek, ikusten dute, agerian geratzen da, hau ez dela 13 urteko Atxukarrora, eta ez dela 82 urteko gaur egungo Atxukarrore, baina dagoeneko ibilbide eta esperientzia asko bildua bazuen hemen, oker ez banaiz Berlingo Filarmonikarekin eskinitako kontzertu hontan, Bai. Beraz, 125. urte hurrena ospatzeko, 2 kontzertu antolatu dituzute, ezta?
Bai, bueno, bereziki bai, bueno, esfortzu egin ditugu alako aurtengo denboraldian ez daki kontzertu berezik edo antolatzeko, ez? Kontuan batez ere hartzen biziari garen egoera, ez? Baina, bueno, euki ditugu kantzelazioak, eta, bueno, azken orduko aldaketak, eta, bueno, azken finea, hala ere, lortu dugu denboraldia aurrera ateratzera. Beti gure bazkideen laguntzarekin, eta kontu hartzen kasu batzutan, batez ere, edo adibidez aste honetan, edo aurreko astean, bazkide asko ezin dutela gure aretora bildu, ez? Bilbotik kanpo bizi direlako, edo kuarentena mantendu behar direlako. Streaming ematen ari gara, horretarako streaming ematen ari gara kontzertuak, bueno, ez dakit, halako neurriak hartzen. Bai, hori galdetuko nizun, nola ari zarete aurrera eramaten zuen programak eta guztiak streaming bidez ere egiten dituzutela kontzertuen emanaldiak? Bai, bueno, alde batetik, claro, kontuan hartu behar dira, jesarritako arauak, ez? Gure kasuan, gure muga dira laure leku, aretoa dauka lauro bederatxerion edo leku, baina, bueno, kasu honetan, oraindik ez daukagu arazorik eskariak emateko, ez, edo eskariak onartzeko, eta, bueno, baina, bueno, lehen esan duen bezala, kantzelazioak egin dira, eta data aldaketak, eta, bueno, baina ikusi dugu beste aukera zen denboraldian bertan bera ustea, ez? Baina, bueno, erabaki genuen garai honetan batez ere arteak eta musika, ez, beharrezkoak zirela, ez? Orain, baino beharrezkoak zirela, eta horregatik erabaki genuen aurrera jarraitzea. Eta jendeak nola erantzun du zuen aurrera? Bueno, jendeak, bazkideak oso ondo, ez? Naiz eta etorri ezin, ez dira bajak eman, bueno, esfortzu ekonomikoak egin dira haien aldetik, eta, bueno, eskertzeko da benetan egin diren alden guziak haien aldetik. Eta espero dugu ja maitzen denean, ez hau, ja lasaiagoak egoteko, ja, bueno, oso luzea egiten ari zen, ez, beste gazuetan bezala, ez. Bai, denontzat ari da bereziki luzea egiten bizigun egoera, baina, bueno, eta etorkizunera begira zer daukazue esku artean naiz eta egoera honekin egon? Ez, eta zuzendaritza hau nahiko bi urte besterik daramagu lanean, eta, bueno, azken finean gure helburua da elkartea mantentzea, ez? Beti halako ekintza kulturalak beti kilikan edo ez dakit, beti arazoak dituzte aurrera sartzeko, arazo ekonomikoak, eta, bueno, gure helburu bakarra da hori, ehun eta hogei urte eta gero, hori mantentzea, eta ez dakit, beste 50 urte epea luzatzea, aretoa berritu dugu, eta, bueno, orain, igual, aretoa da gure altxor bereziena, ez leku aproposa musika entzuteko, Bilboko erdian, Marquez del Puertoko kalean, eta, bueno, hori da gure altxorra, eta hori da gure burua mantentzea, eta bazkide kopurua zabaltzea, hori da besterik gure betelana, eta bai ikusten dugu bai gizartera zabaldu behar garela, eta bueno, eta emankizun asko pentsatzen ari gara, baina, bueno,
helburuak garbi ditugu. Arazoa da beti. Moztu zigu, momentu batean Rafael Freijak ere hortxe airean geratu garela, baina entzuten ari ginen, nola Rafael Freijok aipatzen zigun, berreskuratu du konexioa, beraien helburua horixe dela, ez? Bilboko eta Bizkaiko gizartera irekitzea, Rafael, esaterako, interesa duenak eta Bilboko elkarte filarmonikoarekin bat egin nahi duenak, zein du bidea eta zer du etekin edo zer lortzen du oraintxe gure Bilboko entzule batek pentsatuz, nik bat egin nahi dut, musika zaletasuna badut, bereziki musika klasikoarekiko atxikimendu bat badaukat, eta egin nahi dut bat elkarte filarmonikoarekin. Bastarik eskatu eta kuota ordaindu. Kuota badakit, igual deneskorentzat diru gehiago dela, baina, gu ematen dugu alako 30 kontzertu urteron, eta, eta kuota bai 1.000 eurokoa izango da, baina banaketa egiten baditugu, kuota izango dela, sarrera bakoitzak igual izango da 30 eurokoa, baina esan behar dela kontzertu jotzen duten artistak munduko onenakoa direla. Adibidez, asteburu honetan Berlineko Filarmoniarekin Jeffin Brofman estatu batuetako pianista joko zuela, eta asteartean gurekin egongo da. Adibide bakarraz. Esfortzu badakit jende askorentzat esfortzu ekonomikoa izango dela, baina benetan esango diot merezi duela. Han egotea areto daukan akustika da harrigarria, eta Bai, musika direnentzako egin beharreko inbertsioa. Baita, baina, hau da, beti bezala, eraki behar, erabakia batzu futbolean emango dugu dirua, bestea, bidaiak egiten, edo ez dakit. Pentsa, Rafael, futbolak horrelako umore txarreko egunak guztien ditu. Aurreko asteburuan, futbol zenak Euskal Herrian berri honik ez, eta Bilbon are gutxiago, ezta? Eta pentsa, pianista handi batek eta orkesta handi batek beti uzten dut irriparra hoan, eta egunetan irauten duen hau zapore gozoa, ez? Hori badu musikak, eta ere gehiago bezala Bilboko filarmonikak duen aretorren akustika, estetika, goxotasun horretan, bada zer gozatu bertan, ez da? Bai, ez dakit, lan egunego gogorta gero eta asko-ekin bentsat dituzu nalako astealdia, ez dakit, arazoak hausteko, ez, bai. Hortxe daukago webgunea, filarmonika.org-en aurkituko duzu informazio guztia, programazioa, bat egiteko aukera, bazkide egiteko aukera, eta, gukamaia eskertu behar diogu, Rafael Freijo Urrietari, guretzat hartutako denbora, eta jarra izatela borroka horretan horrelako egitasmoak bizirik mantentzen. Bai, egun da 50. urte hurrenean hartzen dugun bigarren. Baietz. Gauza analizateke lehenago hartzen badugu. Hombre, bai, noski, baina hemendik urte pare batera pandemia bukatuta, aipatu beharko bagenu adibidez, Bilboko elkarte filarmonikoak 30 kontzertu baino gehiago programatu dituela, eta denak arazorik gabengo dituztela, ez? Orduan deituko dizuegu, bigarren kafe hartzeko, noski. Mila esker, Rafael Freijo Urrieta. Gutxi hori. Izan ondo. Agur. Bai, berdin. Eta guk Stravinsky aukeratu dugu, tartetxo hau amaitzeko. Bagoaz aurrera, bigarren kafean, naiz irratiaren sintonian.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta guk pelikula hon baten transformazio arkoa bezala egingo dugu Goiuri. Zinetik abiatu eta zinera vuelta, ez? Hoi da. Asmakizun badaukat. A ber, asmatzen zen ze pelikula ipatu nahi dudan. Venga, zuek pentsatu, dala gutxi gora bera 1960 urtea. Ez du balio inigo bentajaka. Eta gutxi gora bera ekaina dela. Eta gutxi gora bera ekainaren 16 dela. Eta zaudetela Alfred Hitchcocken azken filmaren estreinaldian. Hor ja pistas keman dizkiduzu. Eta jendez betetako antzoki batean zaudetela eserita. Arnaz estuka eta giharrak tenkatuta. Ze pelikula da? Badakizue? Bai. Bestela pista gehiago mango ditute, Nik behar ditut. Bale, ikusten ari zarena da, itzal bat hurbiltzen dela Marion Cranen dutxako gortinara, ozta ikusten den gizaforma bat dela, beso bat apurra eltsatzen dula, eta orduan hasten dela musika, dutxako gortinalde batera mugitzen duela bat batean, ez dakizu? Ez, orainik ez. Eta ikuslek Marion Cranen garrasiak entzuten dituzte, eta lanban bat ikusten da, eta ikusten da nola Crane hiltzen den, dutxako ura oraindik ikustu bidetik doala, odolarekin nahasten dela. Ez. Ezin ditut pista gehiago eman, Amaia. Eske... Inigo ze pelikula da, zuko dakizu? Psikosis izango da, ez da? Hoi da... Alfred Hitchcocken Psycho, edo Psikosis, 1960ko hamarkadako maixulan zinematografiko bat izan zen. Maitasun eta, maitalen arteko historio bat kontatzen duena, baina hori bai beldurrarekin nahastuta. Janet Leigh aktore nagusiak Marion Crane neskagaztaren papera egiten du, Crane $40,000 lapurtzen saiatuko da bere mutil lagunaren emazte ohiari ordaintzeko eta Kalifornian bizitza berri bat hasteko. Baino bidean Bates Motelen geratzen da. Bates Motel da Anthony Perkinsen pertsonaiaren eta bere amaren hotela dena. Eta orduan, hotel horretan historiak jolako bueltaxka bat ematen da, bira beldurgarri bat ematen du. Eta esan bezala, Crane hil egiten dute. Eta Craneen aizpa eta senargaiaren esku geratzen da misterio argitzea, hori bai, bere patu berarekin topo egin gabe. Oraino dena argi ez da, badakizue? Oso argi. Eta ezagutzen zenuten, imaginatzen dut, Psikosis pelikula. Beldurrezko pelikula bat da, noski. Eta genero bezala, beldurrezko zinema hasieratik existitu izan da. Hasiera batean munstroak zian protagonistak. Publikoa ligeratuta geratu zen horrelako filmekin, 1922ko Nosferatu klasikotik, James Walleren Frankenstein filmeraino. Alde Hitchcockek honi buelta bat eman zion eta beste izu iturri bat eskaini zien ikuslei. Deabruzko piztia hauek baino kezkagarriagoa zena. Esan bezala ordura arte ez dakit beldurra sortzen zutenak monstruak ziren, imaginarioak, ziren benetakoak, baino, Hitchcockentzat monstruak gertuago daude. Eta askotan gure barnean daude, eta gure buruan daude, eta ikusmenetik urrun. Ez dira piztiak edo deabruak. Ideia erradikal honek ikusleak eta zinema kritikariak harritu zituen, oso berritzaia zelako. Eta Hitchcockek horrela bere audientzia trebeki manipulatu zuen, bere filmetan zehar. Asko idatzi da Alfred Hitchcock maixuaren Psikosis edo Psycho obraren eraginari buruz. Eta ezinezkoa da filmak zinema modernoan gaur egun duen garrantzia aukatzea. Ze belaunaldi guztietako zinemagileengan izan du eragina. Eta ondorioak, imitazioak eta nola ez beldurra eragin ditu. Batengan ere dutxatzeko beldurra ere sortuko zuen. Baina film honekin pantailan agertzen denaz gain, Hitchcockek garai hartako ikusleen ohitura bat aldatzea lortu zuen. Badakizu zein?
Begiak iztea pelikula bat ikusten nahi zeanian. Ez que ez du balio, ni gorgo juriko saltzen kontatu dit. Claro, ni hemengo. Ba, bueno, kontatuko dizuet eta entzun, ze testu ingurua garrantzitsua da Juan Ignacio Artxoak azaldu zigun bezala. Fenomena ulertzeko jakin behar da garai hartan jendea nahi zuenean sartzen zela zinemaretoetara. Igual pelikula hasita zeon, baina jendea sartu eta irten iten zen, aizue, hori ikasorik egin gabe. Naiz eta filma hasita egon, barrura. Patroi hori oso ohikoa zen eta garai hartako ikusleek agian gogoratuko dute hemen sartu gara esaldia. Ze Hollywoodeko aro klasikoan zehar ikusleak nahi zutenen joaten ziren pelikula baten proiekziora narratibaren ordenari jaramenik egin gabe. Funtsean, film luzearen erdian sartzen ziren eta amaiera arte ikusten zuten, eta nola garai hartan filmak behin eta berriz buklean eskaintzen zituzten zinemaretoek, igual pelikularen erdian sartu ziren, ikusi zuten pelikularen bukaera, eta geratzen ziren zinemaretoan, eta nola berriz hasten zen, hasiera ikusten zuten, eta klaro iristen zen momentu bat, minutu batzuk pasata, ikusleak esatetzula, hemen sartu gara. Eta hori esatezion lagunari, hemen sartu gara. Eta orduan aretotik altxa eta junite zien. Wow. Sinestea zaila da guretzat, baina bueno, horrela zen, oi bai, Hitchcock iritsi arte. Ze zinemazale batzuk liuratuta geratzen ziren pelikulekin eta behin eta berriz ikusten zituzten, igual arratsaldeko 4etan jun zinema aretora ikusi pelikula eta nola berriz hasten zen, hor geratzen ziren. Baino zuzendariek gorrotu zuten hau. Ze honek zesan nahi du, ikusleak erabakitzen dula filma nola bizi eta ez zuzendariak. Eta, bueno, asko sarretze ziren zuzendariak. Hori zinema zuzendariaren ego estadistikoan katakrak. Noski. Oso triste jartze zian. Ordon, 1950 urtea iritsi zen, eta 20th Century Foxeko ekoizlea zen Darryl F. Zanuck eta Joseph L. Mankiewicz zuzendaria konturatu zian, aizu, zerbait egin behar deu. Eta ordun esan zuten, eta kontratu bat egiten badeu, ze beraien eskuetara iritsi zen gidoi bat, All About Eve pelikula. Erderaz Eba al desnudo bezala ezaguna dena. Eta horiek esan zuten, film honek, agian ez ezo ikusi, baina bukaera berezia dauka, eta sartzen balin bada jendea, ez dakitze beste momentutan, edo hasieran sartzen balin badia bukaera, eta ez badute ikusten, ez dute ulertuko. Eta orduan esan zuten, benga, sarrerak erreserbatu behar dira film hau ikusteko, eta gainera ikusleek kontratu bat firmatu beharko dute. Eta kontratuan esango dute, aretora ez diala sartuko filma hasita balin badao, eta emanaldi bakoitza bukatzeanen, aretotik joaningo diala. Ze film honen amaiera, barkatu alderantziz, film honen hasiera amaiera da. Lehenengo ikusten duzu amaiera, eta gero, orduan, klaro, hasieratik ez ikusteak, gozamena zapuztuko luke. Bakizu kontratu honen asuntoak zenbat irauntzuen? 4 egun. Ze inork etzun jarraitzen, araua. Eta etzun jarraitzen kontratuan esandakoa. Orduan Foxek atzean utzi zuen proposamena. Hitchcock iritsi zen arte. Hitchcockek eta Psycho edo psikosiseko iztu zuen taldeak sekulako marketing kanpaina egin zuten. Bai trailerra, bai kartelak, eta horrekin lortu nahi zuten, zinema aretetako langileak ateak istea berandu iristen ziren ikuslei. Izan ere intzuten kartel bat, eta kartelen azaltzen Hitchcock, bere irudia ezaguna da guztientzat, bere trajearekin eta burusoia, erloju bat zeraman eta erlojua seinalatzen. Eta erlojua seinalatzen zuenean, mezu bat agertzen zen. Eta mezuak jartzezun, esatezun. Ziur ez duzula aragia jaten posteraren ondoren. Ulertuko duzu, beraz, zergatik eskatzen dizugun, Psycho hasieratik bukaeraraino ikustea. Eskatzen zutena zentzuduna da. Hori okurritu zitzaion Jerry Pickman Paramounteko publizitate presidente ordeari. Zebeak esatezun, historiaren amaiera babestu egin behartzela, eta gainera, ez hori bakarrik, baizik eta ikusleak beldurtzeko giroa sortu behartzela. Eta jendea balin badabila, atzera eta aurrera zinema aretoan, edo bukaeran sartzen balin badira, ez da giro hori sortzen. Orduan, 1960ko ekainaren 16an, kanpaina luze baten ondoren, New Yorkeko The Mill eta Baronet zinema aretoek psikosis estrenatu zuten, hasieratik ikusteko aginduarekin.
Erakuslek jendea barrura eta kanpora bultzatzen zuten eraginkortasun militarrarekin. Ze ordutegi mailakatua jarri zituzten, bi orduz behin, 109 minutuko filma eskaintzeko. Horrela, ikusleak bazekien filmaren erdia jada etzala momentu ona sartzeko. Film hau ikustera baziko zen, izan bertzula, hasieratik. Eta bueno, gaur egunera arte, 60 urte igaro direnean, orain gu ezinak esartuko zinemareto batera pelikularen erdian. Eta ez ginak egeratuko, ez dute berriz pelikula eskaintzen. Zuzendariak Hitchcockek marketing zinematografikoa irauli zuen, beldurrezko lanarekin. Eta bere aleginek noski bere fruituak eman zituen. Ze filmak sekulako arrakasta handia izan zuen, bereziki Paramountentzat. 61 urte geroago, filmen spoilerrekin interneten barrena bideiatzen dugun garai honetan, zuzendari asko Hitchcocken 1960ko estrategia jarraitzen saiatzen dira. Ze azken finean, inork ez ditu spoilerrak maite. Eta guk spoilatu dizuegu Psikosis, baino 60 urte eduki dituzue pelikula ikusteko, beraz ez bota orain bronkarik. Arrapazank, corriendo van a misa los que van tarde. Guk Alfred Hitchcockek gain gustoko zuen Franz Waxmanen kantu honekin agurtuko dugu gaurko bigarren kafea konturatzerako arratsaldeko 6:04 minutu gutxiago eta hemen agur esan beharrean. Bai. Ai ama, baina Maia, berrion badoka zuretzat. Bihar berriro gorekin zarela. Bai, juhu. Pixka disimulatu dintzen. Ez. Eta zein dator bihar? Faribashi Jan Uriarte! She's back! She's back! Artearen inguruan aritzeko aukera izango dugu, seguru telesaien inguruan ere baize, Faribashigan grabazio baten atarian da, edo dagoeneko entxeguetan, COVID-agatik atzeratu den konta daiteke, ezin da kontatu. Kontatu ezakegu momentu honetan Madrilen dagoela. Bihar goizean goiztran hartuko duela gurera etortzeko. Eta argazkiak egiten ari zaizkiola, norbait. Ez dakigu zein. Baina, hori ere Hitchcock jarri zuen akaso modan, rodaje inguruko argazkiena. Baina bazitu nolako zaletasun berezixan barrak, Donostian egon zenan zinemaldian polloera joan zen argazkiak egitera. Hoi da, bai. Pelikulen inguruko marketina irauli egin zuen. Bai. Goiure zeiz Arandia, bihar gehiago. Agur. Aste abiatu dugu. Eta ezen gaizki gainera, Ondoloin! Aio, jende! Eta zure kafetera Jon Leiz iritsiko da, Laister. Zure jarraitzaile, 50 jarraitzaileak idatziko dizu segituan. Eta zoi entzuleo izan ondo, eskerrik asko horbestaldean izateatik, esan Amaia, esker. Axuri beltza, lasai, ondo nago, enaukate hemen baituta ez ezer. Eskerrik asko Amaia. Izan guztioi, astelen gau ona, gu bagoaz, Naiz Irratiaren sintonian, bihar, arratsaleko 4:00 aurrera, bigarren kafea, eta hemen jarraitzen baduzue, gure lankideen eskutik ondo izango zarete ziur. Keep calm and bigarren kafea.